Llega el otoño y desde los bosques más frondosos, Telepizza te trae una selección de las mejores setas en la nueva Telepizza de temporada. Telepizza, el secreto está en la masa. Bai, azkenen bai, situazio honen ez gaude, eta baren hau ditxuten haber bi aste hauetan lan ondutxe deun da haber Getafen partidua azkarri bizten. Bueno, ardurare ez azkenen bakigu ba, gauz batzuk ondutxe nahi gala, baina beste gauz asko ba, etxetik kanpoa nausiki ba, ez gauz gaudela ondutxen. Eta ba, ardura baino gehiago, pues, lanago horritxeko gugua eta gaurateatzeko gugua ikuste bestuarion. Ba, azkenen ba, Getafen aurka etxian ikuste azkeneko partidutan dalamak egun ba, bidea jarraitu behar deula, baloi aukiz, aukera aukiz, da, eta ba, aukera horiek materializatuz. Eta Kordoban aurka ba, etxetik kanpoa bai egia esan pixkat ba, baju bezala gaudela eta saiatu beharko dugu etxeko jokua mantentzen etxetik kanpo. Bai, azken ez dira izan oso etzizkigu talde generale mintzat oso partidu onak atera eta azkenen ba, taldea ondoz da honen ba, pertsonalkire normalen zaila izatea. Bai, azkenen gero eta minutu gehiago jokatu ba, pertsonalkire ba, motivazioa ondizia jute zaizu eta baita konfiantzare eta nik uste ba, ondo etorko zaizkitela minutu hauek.